Zerbait gehiago esateko, aparkalekoen inguruan? Bueno, orduan kulturara pasako gara, zehazki kultur ekipamenduetara. Komentua hortxe daukagu, ez dakit zer egin dezakegu komentuarekin, zer proposatzen dezue komentuarentzat. Proiektua, idea zein da, gero, bueno, lehen komentatu da, akaso inbertsiotarako diru askorik ez dugula izango, baina bintzat zein da zuen proposamena komenturako. Bueno, gure aldetik legealdi honetan dagoeneko parte hartze prozesu baten bitartez ireki zen komentuari buruzko hausnartzeko batarte bat, ez? Deialdi ireki bat intzan, azaldu nahi izan zuen herritarrak, eta zorionez bertatik azaldu zian, herrian implikazio ezberdina, arlo ezberdinetan implikazio daukaten jendia, ez? Eta hausnarketa eta prozesu horretatik garbi eratorri izan, eta guk bat ingendun eta bat iten deu, bertan ondorio ostatu ziran emaitzekin, ez? Eta da, batez ere, kapera, gaur egun dauzkan erabilerak emateko izango litzakela, alegia kontzertu txikiak, antzerki txikiak eta horrelako erabilerak emateko. Bigarrenik, konbentuak baita ere beste bi baliabidei erantzun beharko liokela, edo Zumaian gure ustez eskaera nabarmen badago, eta izango litzateke alde batetikan logelak alberge bat, batez ere, hori, herritik kanpotik etortzen da hainbat jenderi eskaera bat emateko, dudarik ez dago Zumaiak hartu eman asko dituela, batez ere musika taldeetan eta elkartruke asko egiten direla, beraz asko direla kanpotik etortzen diren taldeak ez dutenak aurkitzen logelarikan, eta gure ustez hor gabezi bat aurkitzen da, eta komentuak horri aurre egingo lioke, eta horri txertatu noski, jatetxe bat aurkituko litzake eta taberna bat, ez bakarrik zerbitzua emango liokena aterpetxeari, baizik eta aldezarra dinamizatzeko ere balioko lukeena, bere ateak zabalduko liratekelako, bai dauzkan lorategiak eta guzti, ez? Errealistak izan behar dugu, baliabide ekonomikoak lehen genion bezala urriak dira, eta horregaitik, eta derrigorrezko izango da ez bakarrik hemen, baizik eta beste arlo guztietan, eta Zumaian planteatuko diren beste hainbat ekimenetan, gainontzeko administrazioekin, por cierto, legealdi honetan egin dugun bezala zen, gainontzeko administrazioekin dirua bilatzen saiatu, zeren eta ez bakarrik estatutik etorri zaizkigu diru sarrerak, baizik eta sarrerak baita ere foru aldunditik etorri zaizkigun, naiz eta, por cierto, fofinetik 2 milioi euro gutxiago jaso dugun diru sarrera bezala. Ekipamentuak hor dago lehen aipatu dugu forondarekin ere pentsatu behar da zer egin, konbentua ere eraikina handia metro asko ditu, eta orduan ondo pentsatu behar da zer egin, eta gero segurazki proiektu horiek zatikain behar da, baina horrean lehenik eta behin jakin edo zer egin nahi dugu. Frontoi berria gure programan dago, eta espero genuen benetan martxan jartzea, badakigu atzo plenoak onartu zula, baina baita ere enpresa bakarra presentatu da, edo konstruktore bakarra presentatu da, Zukia. Eta holako partzela ona, momentzan ez, baina hori bizkat ironiaz, partzela, enpresari eskaini zaion partzela, inguruko eskasena zan, eta nonbait Zukia bai proposamena aurkeztu du, baina konpromisoa edo garantiak ez omen ditu aurkeztu. Orduan, benetan, nahi dugu frontoia aurre ateatzea, baina muno ezintzun egin hainbeste etxe bizitzak ardantza bideta egin da gero, eta guain zubia 36 etxe bizitzakin edo ingo du frontoia, gu zalantza ondila dazkagu, baina benetan nahiko genuke frontoia martxan izatea eta urte eta erdi barru inauguratzea, benetan. Eta gero, hor dago Urola geltokiako eraikina, horre ere, pizkat harritu eginen udal gobernu honek erosketako proposamena egintzunean, baina eraikin hori ere berreskuratu behar du herrira, eta saiatuko gehabu modu honian herrira berreskuratzen eta erabilera ematian. Ni komentuari buruz aurrena.
Bueno, egia da, estudio hori ingenunean, proposamen hori, iritsi zian proposamenetatik, gehienak esate zutela, ikusita alojamendu eskasian gaudela Zumaian, hori aproposa izango litzatekela alojamendu epintzeko. Esate zan alberge moduan, baina izan daiteke beste erabateko alojamentua, ez du izan behar zatikan albergia, alojamendu normalare izan daiteke. Eta, nire iritziz hori ondo dago, ikusita gabezi hori, tabernaren are ondo ikusten dut, eta lorategia zainduta egoteare bai, eta, kapila gaur egundakan ekintzetarako ere oso ondo, bakarrikan, pixkat egokitu inberdela. Dano nahi dugu, dakan egitura eta dakan historia gordetzea, eta alik eta protekzio neurri bat eukitzea etxe horrek dakan historiagatik. Pentsatzet, egiten dela, saiatuko gehala bintzat hori ala izaten. Gio, ez dakit. Guk Aralarretik ikusten dugu, idea horiek politak diala, albergeena, komentuen erabilerena, baina hori dana planotan jarri beharko litzakela, lehen bailen, eta hemendikan, ez dakit, dirua sarrera dauden momentutikan, poliki-poliki urte batzutan bukatzen juteko. Eta azkenean hori da, albergeena idea hona da, kapilenare erabilera oain ematen nahi zaiona igual egokitu baitare, enfin. Baina plano bat maigenean da honean, ja hasiko ginak hitz egiten ja benetan aurrera eramateko momentu izango litzakela hori. Uste nun atal honetan komentuari buruz hitz egin behar genuela, baina frontoiai buruz hitz egiten bukatu dutenez, batez ere Monsek, erantzun gabe ezin geratu. Batez ere, hasi nahi zenian haitzen gauza batzuk, eta atzotik honea, hasi nahi zaitzen, eta pentsatzen dut, batzuk esanaren poderi joz egi bihurtzen dute, eta legealdi guztia horrela dijoa, garantia handikan ez omendu aurkeztu zukia enpresak eta ez omendu. Beitu, garantik ez zeukana zan aurreko hitzarmen urbanistikoak, horrek bai ez zeukala inolako garantikan. Hori da egia. Hain zuzen ere, oain dela pare bat urte edo gehiago, guri frontoia egin behartzuen sustatzaileak etorri zitzaigunean eta esan zigunean krisia zela medio berak ezin zuela frontoia egin, ehundokoak eta bi egin genitun egin arazteko. Hitz egin genuen kutxarekin, hitz egin genuen foru aldundiarekin. Joan ginen joan behartzen toki guztietara. Eta hala eta guztiz ere, sustatzaileak esate zigun, ez zuela egingo. Eta guk orduan esan genuen, egite espaldin badezu hitzarmenera jungo gea, aber hitzarmenak ze jartzen duen, eta obligatu ingo zaitugu frontoia egitea. Hitzarmenean, ez zion ezerre obligatze zionik sustatzaileai frontoia egitea. Eta orduan, legealde guztian bilatu gea, irtenbide bat emanaian egoera horri. Eta irtenbidea zein izan da? Irtenbidea izan da, hain zuzen ere, gaur egun gauden egoera. Eta gaur, atzoko plenuaren ondoren, bai esan genezakeela, eta noski gauzak ondo bidean, espero dezagun ezarrez gertatzea, baina frontoia hemendik urte terdire ikusteko moduan izango gerala. Zeren eta okerrenean ere, eta egite espaldin badu ere, gaur, ez orain 4 urte bezalaxe, gaur esan genezake udalak gutxienez, 38 etxe bizitzen jabe izango dela. Eta orain dela 4 urte ez. Frontoiaren gaia atera danez, txanda bat ingo du, bakoitzak txanda bat. Horrela kontatzen dezu, eta historia luzea da, baina horreko konbenioa sinatu zutenek, ondo sinatuta, ondo aztertuta zeon, eta aurre eramateko moduan. Ez naiz hasiko diskutitzen, gehiegi ere agian ez dazkatelako argumento gehiegi, baina nik gauza badakit entzun dut eta iaia zuzenian. Konstruktorea, udaletxea jutentzan bakoitzea negoziatzea, posika eteatzen zen udaletxetik. Hori entzun dugu. Eta, zerbait esan nahi du. Erantzun nahiko nizuke, nik erantzun nahiko nizuke, zeren eta nik ere entzun izaten ditut hainbat gauza, entzun izaten ditut
batzuk negarrez ere irtetzen direla, nire bulegotikan, eta zer entzuten dugunaren arabera, egin behar baldin badegu politika, gure herriko politika, betzat iruditzen hori danikan gauzik onena. Eta are gehiago, hemen egin behar direna da datuak ekarri, mai gainera. Eta ez entzundakoaren arabera esan gauzak, ez? Eta gauzik okerren hain zuzen ere herriarentzat hori izaten da. Zegero tabernaz taberna eta buloak zabaltzen juten dira. Udaletxea krisian omen dago, udaletxea ez dakizu omen dago, bankarrotan omen dago. Datoi jarri gabe mai gainean. Konstruktorea posik ateratzen omen da hortikan, eta bulo bat eginaz, ematen du azken finean, guk konstruktorea honea etorri, udaletxea etorri, eta guk kartera ireki eta dirua ematen diogula. Eta hori da esan nahi dena, esaldi horrekin. Nondik ateratzen da horrelako akusazio grabe bat. Zertan oinarritzen da? Nik ez dut hori esan barkatu, nik ez desan dirua, baina udaletxea, konstruktorea konpromiso batzuk hartuta baldin bazitun, eta konpromiso horiek gutxitzen jun bat zaizkio, posik ateatzen zan udaletxetik. Hori esan dut. Barkatu, baina konstruktoreari 38 etxe bizitza egiteko aukera kendu egin zaio. Hori baldin bada, diru erregalatzea, 38 etxe bizitza egiteko aukera konstruktoreari kentzea, que baje Dios y lo vea. Pili edo Aitor? Bai. Bueno, frontuei buruz. Bueno, nik ja buruko min desiente pasatu ditut Ardantzabideko historia horrekin. 4 urtetan egon geha hor, irten bidea bilatu zinikan, nik uste negozio oso txarra indala, oso gestio txarra konstruktoriarekin, eta nire iritzi pertsonala da hori. Akaso nik bestera bate jokatuko nuke, baina, ni ez neon hor negoziazio horietan, baina, beak etzakan dirurik, esatezun etzakela dirurik, baina, justu, ze kasualidade, kompromiso hori ja kendu zaionian, sama hori kendu zaionian gainetikan, derrepente hasi da beste etxe bizitza bat eraikitzen, ez da, kreditu linea ikan espaldi mazaukan, nola hasi da beste olako eraikin handi bat itzen. Hori ja astuta, ni azkenian, badirudi frontoia izango degula, baina ez hemen digan urteteak dira, baizik eta 2 urtera gutxienez, eta hori dana ondo junda. Gastatu dira 50.000 euro proiektu aldatzen, ez dakiz zertako, nire iritzirako, iritzi pertsonala da, ez da Zumaiak oain behartzun eta etorkizunean behar duen frontoia, baizik eta izango da frontoi bat, ez txarra, baina obia izan zitekeena. Azkenian irten bide bat eman izan zaio, eta aldeko boto eman genuen, ja 4 urtean, nahiko penagarria eta egoera tristian, ondia gaur egun frontoia erabiltzen zutenak, eta kanpora, bere entrenamentuta kanpora umiak hartuta joan behar izan dutenak. Orduan, alde hortatikan, ja bultzada bat eman dio eta emateu aurrera dijoana. Gero dago Odietako frontoia, Odietako frontoia, horrik gelditu da, bere desitxuratuta ziaro, eta, ez dakit, ja erremeioik ez dauka, hasi que pentsatzen dut alako batian, parkin etxe maldima, Luarrazpiko parkin etxe maldima da, akaso, beste buelta bat eman berko zaiola eta zerbaitetarako ipini. A ber, Zumaiako udalak ekoizun akatsik handiena asunto honetan izan zen berria eraiki aurretikan botatzea zegoena. Eta akats hori sufritu behar izan dutenak dira erabiltzen zuten, hau da, pelota eskolakoek. Urte askotako borroka izan da asunto hau, ez da izaziko horta, baina, lo único esango detena da, bazala ordua irtenbidea emateko, eta Iñakik esan duen bezala, azkeneko plenoan, onartu dela, eta ja hitz egiten ari gehala epe bat dutaz, hau da, urte terdira eukiko deula frontoia. Eta ez nahiz hasiko ez da bai datetan, ez da tituitzen ego giena.